Zaldibarko futbito txapelketa Arrasateren historiaren parte da. Txapelketa 1956 urtean hasi zen. Eta naiz eta 80ko hamarkadan 6 urtez geldi egon, 1980ean berra izan ziren partidua jokatzen. Txapelketa geroz eta ezagunagoa egin zen inguruko herrietan. Pues por aquella época había un montón de equipos jugando de toda la comarca, de Aretxabaleta, Oñate, Escoriaza, Aremayona, Bergara. Txapelketak frontoiko bazterrak girotu ditu urtetan zehar, eta egun, astebukaeretako elkartoki bilakatu da. Hay que decir que el torneo al final se organiza en un sitio céntrico del pueblo, con un parque al lado, y eso es importante porque al final todo el mundo pasa por ahí, todo el mundo se acerca y más o menos siempre mantiene un nivel de gente bastante alto. Chelsea, West Ham United, I miss nothing. Baina txapelketak aurrera jarrai dezan, beharrezkoa du antolakuntza on bat. Horretarako, talde desberdinetako jokalariez osatutako lantalde bat osatzen da, eta horrek eramaten ditu antolaketa lanak aurrera. Gaur egun antolakuntzan gaz 16 pertsona, da lau taldetan banatzen gare 16 pertsonok, eta talde bakoitza arduratzen da aste bakoitzeko lanaz, partiduak zaintzen. Gero, astelenero, antolakuntzan hogei xenok, juntetan gare tabernaren baten edo, da astebukara hitz egiten dugu, astilun bat edo ondan edo ez, da aurrengoko astebukara preparatan dugu. Hagu antolakuntzako danok futbol salia gare eta guztau itxoako da herrixan dako bez oze politxa da, ambiente ona egoten da herrixan, da jente askori guztau itxoako Zaldibarra urbiltzia eta horrela itxik gai hemen lanien. Azken finean, Zaldibarko futbito txapelketak herri langintzaren alde ahalegin handiak egin ditu. Lagun artetik sortutako ekimen bat, herri kohesiorako elementu bihur daitekeela erakutsi du. Zaldibarko futbito txapelketa, herritaren txapelketa da.